Lakoako gobernuak 2021 bateko aurrekontuetarako proiektua aurkeztu du. Koronavirusaren krisiak sortutako edo areagotutako ondorio larriei erantzuteko diru partidak dira. Spoiler! Koronavirusen meretziaren aurrean EAJ eta PSOE erantzuna ez da nahikoa. Bizi dugun larrialdi egoeran hain beharrezkoak ditugun zerbitzu publikoak ez ditu indartzen, pribatua lehenesten du eta ez ditu zaintza lanak aintzat hartzen. Urkulluren gobernuak aurkeztutako aurrekontuan gastua 5,7% baino zertxobait gehiago handitu da. Hori ondo dagoela esango genuk, ezta? Baina zer gertatzen da? Hasteko igoeraren 10 eurotik 8 salbuespen gisa sortutako COVID-2021 programara doazela. Osasuna edo hezkuntza bezalako eramuak estrukturalki indartu beharrean, datorren urtean desagertu daitezken partidak sortzen dira. Langileen bizitzak eta beharrak zentroan kokatzeko unea da. Eta salbuespen programa honetatik harago begiratzen badugu, ohiko aurrekontua ia ez dela handitzen ikusiko dugu. Beraz, zabaldutako goiburu ponposoen atzean dagoena horixe da, salbuespeneko eta epe laburreko estrategia. Gobernuak onartzen du inbertsio publikoak paper garrantzitsua izan dezakela, eta gobernuak banatzen dituen kapital transferentziak 8% igo dira. Baina gobernuak inolako kontrapartidarik eta kontrol mekanismorik gabe mailegatzen dio diru publikoa sektore pribatuari, guztion zerbitzu publikoak hondatzen edo desegiten diren bitartean. Diru gehiegi zahutzen da gizartearentzat lehentasunez diren HT bezalako azpiegitura handietan. Eta Urkulluren gobernuak ez du bere lehentasunen artean pobreziaren eta desberdintasunen aurkako borroka. Pobrezian dauden pertsonen kopuruak gora egiten du etengabe. Ez da neurririk hartzen iragarritako kaleratzen zerrenda luzen aurrean. Lakoako gobernuak ia ez dituan ditu desberdintasunak eta larrialdi sozialak arintzen lagunduko duten diru partidak. Dagoeneko 2018an 60.000 pertsona baino gehiagok ezin izan zuten gizarte laguntzari jaso, naiz eta benetako pobrezian bizi. Larrialdi egoera handiagoa denez, nola liteke diru sarrera bermatzeko errenta 700 euroan geratzea? Ez al da garaia gizarte babeseko sistema indartzeko jende gehiagorengana iritsi daitezkeen prestazio hobeen bidez? Koronavirusari aurre egiteko Lakoaren erantzuna ez da nahikoa izango, eta norabide okerrean jarraituko du. Osasunera, hezkuntzara, etxebizitzara, ongizate komunitariora edo kulturara bideratutako inbertsio arruntak 1,7% baino ez du gora egin. Gobernuaren politikek langile eta herritar ugari bazterrean utzi eta sistema publikoa okertzen dute. Erabaki honen atzean ulertu daitezke ere bestelako batzuk. Langileok argi dugu. Hezkuntza, osasun eta gizarte zerbitzuetako grebek erakusten dute hori. Komuna den horretan inbertitzeko garaia da. Bizitzari lehentasuna eman behar zaio kapitalaren irabazien aurrean. Ezinbesteko lanak indartu eta aitortu behar dira, ordainduak eta ez ordainduak direna. Horretarako, beharrezkoa da egungo eredua errotik aldatzea. Beharrezkoa da trantzizio ekosozialista eta feministari ekitea. Aurrez aurre ditugun krisian hitzei, ezin diegu bizitza konfinatuz aurre egin. Baizik eta bizitza bera erabaki politikoen erdigunean kokatuz. Egin dezagun.